jende asko pasatzen da, eta bueno, ematen du erosten dela bai. Momentu honetan justu bai, dago giroa ona eguzki aldetik, temperatura, herri kirolak, eta bai, giroa badago eta erosleak ere bai. Gu Aramaiokoa gara. Orduan guretzako hemen Gasteizen egotea da nahiko importantia, jendea ezagutzen duelako Aramaion dagoela eta bueno, gure kasuan be bai. Ekoizle aparte, sagardotegi badugu. Orduan sagardotegira jendea hurbiltzeko, propaganda bada be bai, ez? Kriston aukera da hemen egon ahal izatea eta ezagutaraztea bai ekologiko mundua eta konkretuki gure postua ere bai eta bai eskertzekoa da. Etxerako berdurak erosteko eta horrela nahiago duten hemen erosi, zererako gauza ekologikoak eta horrela eta